Valentziaga telesaian ibilia izor buru belarri. Zenbat kostatu zeizu historia bitea? Zenbat atal eukiko ditu? 6 ataldia, eta 6 atalen atzetikan lan asko dago, eta hilabete asko, ez? Hor hasizian noain dela urtebete baino gehiago lanian, ez? Adibidez, niri dagokitenetik, jantzitegi diseinatzailea, Bina Daigeler, eta bere laguntzailea, Pepo Ruiz, horra hasizian pixka pentsatuz, ez? Pertsonaia ize jantzi jarri jo zitzaizkien, desfiletan zarropa ikusiko zen, eta gero gehitu geha berandugo beste batzuk, pixka bat grabaketa dana prestatzea, eta ni horreitu naiz gehien bat figurazioaren jantzitegiarekin. Asko kostatu alda, asko... Atzea pauso asko eta aurrea eta bestia, o nola, asmatzen dezu aurrenengoan, edo nola esaten dia historiak? Gure lana azkenen laguntzea goazenez, erresa zentzu horretan, ze jantzitegi diseinatzaileak oso argi daukate zer nahi duten, zer bilatzen duten, beraiek egiten dute arropa aukeraketa, ez? Orduan gu gaude espazio batean arropaz beteta, eta guk hor badaukagu zer jantzi. Orduan zuk horrekin bilatzen duzu pertsona bakoitzari zer doakion hobeto, edo sortu behar duzun pertsona hori sortzeko zer dan egokiena. Orduan, lanaren zati handi bat errestuta daukazu. Oinarri jain da esate bateako, ez da? Eta zuek azkenengo ikutu eman berri osue. Hori, eta normalan jendea gure gana iristen danen, atentzioa gehien ditzen diona da, zenbat arropa dagoen da nondik anantzatzen deunez. Zenbat arropa ukitzen dezu adibidez, gure kasuan adibidez geneukan pabelloi bat arropaz beteta. Orduan, karo, jendeari atentzioa ditzen zion, baina, karo, epoka ezberdin asko ikutu dira, orduan, epoka bakoitzan gauza oso konkretuak erabili behar dira, eta jendearentzako arropa eta neurri asko uki behar dira. Zea markadan da oinarrituta telesaia? Azkenen, Valentziagaren bizitzaren inguruan lanez, bidai bat egiten du bere etapa ezberdinen inguruan. Orduan, epoka ezberdin bastante dauzkagu. Orduan hori ere bai, aldaketa horiek, eta gero, bai, gaur ondo markatzen dira, segun ze epoka o segun ze zea markadan da hon, erropak zer ikusi asko da, kasi. Akio emateu? Noske. Egunero katasunia emateu ez gehala eldatzen egin beste, baina ikustezu argazki hori nala urteko eta zatu gaztetako argazki bat ikustezu, eta nola aldatu eta hildiak eramateko erak eta bizarrak eta zapatillak eta dan aldatzea azken dian, pasatzen zaio, ez? Askotan igual gurasonak ikuste ditut, esatu, ez berdin jantezian, gure gurasoak gazteak zian, baina hartu zure txikitako argazkik, pentsatu, hain seme alabak badazkazu ez dituzuela jazte. Guain ere seme alabak esatezu pitillo egin, eta noiz ikusi zuen Gleno gaztetan bakero pitilloekin 5 urteko aur bat, Egia da gero, hortara dedikatze ganak ikuste ditugun gauza batzuk ez ditula jendeak ikusten, eta askotan jazteko probetan eta iruditzen zaizkiela pixka txorrada batzu diala, baina, 40 hamarkadako trajiak eta 80 hamarkadako trajiak oso ezberdinak dira, solapak, formak, botoiak, inkluso, orduan, gure lana ere bada, pixka rakorra edo historiaren linea hori jarraitzea jantzitegiari lotuta. Eta azkenean aktoreak osonak izan daitezke, dekoratua osona izan daiteke, argi zuzendaritza dena, baina arropak ere lagundu behar du sinesgarritasun puntu hori ematen, ez? Gure lanean zaiena izaten da jendia jaztea eta ez mozorrotzea. Zen mozorrotuta badi joa, bere lana baritzen da ez dela oso benetazkoa. Ez da